Bezeroaren gunea webguneko eremu pribatu bat da, eta han bezeroek aukera duzue Euskaltelen produktu eta zerbitzuekin loturiko izapideak egiteko interneten bidez. Partikularrentzako eta enpresentzako dago erabilgarri. Jarraian dagoen adibidea partikularretako adibide bat da, baina enpresetako prozedura oso antzekoa da. Sartu irubebikoitza.euskaltel.com webgunean, eta goiko eskuineko aldean ikusiko duzu bezeroaren gunera sartu atala. Aukera hori hautatzean beste fitxa bat irekiko da. Erregistratzea doakoa da, eta aukera horretan sartzeko, erabiltzaile izen bat eta pasahitz bat besterik ez dituzu behar. Erabiltzaile izena eta pasahitza eskuratzeko, aukeratu web erabiltz alta. Pantaila hau agertuko zaizu, eta sarbide inprimakia bete behar duzu. Hainbat aukera dituzu Euskaltelen bezero moduan identifikatzeko. Banku kontuaren azken 10 digituak, bezeroaren kodea, Euskaltelen telefono mugikorreko zenbakia edo Euskaltelen helbide elektronikoa. Orain, inprimakia amaitzeko, zure abizena, nan zenbakia eta helbide elektronikoa sartu behar dituzu. Sartu bezeroaren gunera jo nahi duzun bakoitzean erabili nahi duzun webguneko erabiltzaile izena. Azkenik, azken atala bete behar duzu, hasieran hautatu duzun identifikazio aukeraren arabera. Eta kito, dagoeneko sar zaitezke bezeroaren gunera. Aukeratu duzun identifikazio motaren arabera, gakoa posta elektronikoan edo mugikorrean jasoko duzu. Gogoan izan, segurtasun neurriak direlata, bezeroaren gunera sartzen zaren lehen aldian pasahitza aldatu behar duzu.